Lore mojategin berriz deia badia, bueno, astetxo batzuk, erabaki zebena ja nahikua zala, eta mojategin berriz egotiak, ez dakit, zirraran bat edo zorrara astetutzu edo goiztxo da ondiokan. Ondiokan goiztxo da, hain porrak hartu berri gauz, eta nik uste falta mototen hasiko nazela igual ja datorren temporan, ez? Ba, partidoak goizinen ikusten, eta horra hasiko nazela porro bat beste gauz batzu sentiruten. Zea, balo, denbolaldi, denbola asko da. Bai, ba, bizitza erdi baino gehiago. Bai, bai. Eta askorako emoten daue. Bai, nik uste dut jarraitzuko dela zela betxe futbolian. Igual aurten ez, baina igual ba ez dakit entrenatzaile moduen edo laguntzaile moduen, edo ze beti baten azaztu bukaretan eta bai futbol kanpoetara, ba, partiduak ikusten eta asko guztu da jat. 14 urte, askorako emoten daue, aipatu dugu, gauza honak, txarrak, lezinuak, zerekin geratzen zara? Ba, gehixen bat, ez autu duten jentiakin. Lezinuak eta bai eukik dut, eta urte txarrak bai, ba, belauna aportu nagoen, eta honintzen beratzi jabete bai, ba, medikuekin eta rekuperetan, baina hori ja, urrango urtien ja, zinintzen jolazten ja astu inauen. Eta geratzen ez, ba, gauza honekin. Gauza honak, batez be hori ez, harremanak igual ez, gero kirole maitza honak pe eukiditu taldiak. Bai, beti egon gare ba, gutxi gora beran maila berdine, baina ba, liga batzuk irabazi dugu, liga bazkan bedai egon gare, gero jeitxin gitzen ba, pandemiako urtien eta hola, baina azkenien ba, konpetiru dugu eta bai ara maian talde politxak eukidugu. Egisa da oin emakumezkoen futbolak hartu dagoela, ez da beste bultzada bat eta ikusten dugu beste maila batzutako futbolarixak, baina oindala zuaz ezitzen ian, Mondra zan eredu esango geuke, ez, emakumezko futbolian? Bai, Mondrak ba, dukizauen horre temporada batzuk oso jokalari honekin eta ba, bigar maian jokatzen eta egon ziren. Aritmendin maia beti ba joan egon zen, eta ni hasi nintzenien ba, Aritmendira joan nintzen. Eta gero Mondra ba, azkenien veterana danak joan zienien ba, gure maiara jaitsi izan. Eta horbe bai ba, urte batzu politxak izan ziren ez, ba, derbixekin eta ondo egon zen bai. Eta azkeneko urtietan, bueno, ba, futbola hasin ja, baina taldea sortzeko zailtasunak eta Aloñako guakin, oinatiarrekin bateratu zitzien eta bueno, horbe ibili zai ez, itxura honen muten. Bai, ba, indala bost urtero lakoren bat, azkenen Arizmendin ja jente gutxi geratu gitzen, Mondran bai arazo berdin euki gauen, orduen elkartzea erabaki gauen. Eta indala ba, pare bat urte iru urte, Aloñakin berdinan pasau zen, eta azkenien, ba, azken bi urteak indau ja iruro batera eta oso gustora, oso gustora. 14 urtetan gauzak asko aldatuko ziren, ez da? Zuek igarri dozue, bueno, aldatu dia, zuek igarri dozue hori barruan? Bai, nik ustot kondizio aldetik, ba, aurrera pausuak emuten egon garela, kluben aldetik. Azkenien, ba, igual oindala 14 urte guk ba, ez geukan ordutegirik onenak, ero kondizio berdinak, eta oin, poliki-poliki bagabitz lortzen ba, gure lekua ez, klubetan. Eta horren alde hortatik pozin hau. Eukidozu, niri txoritxo batek esan dost, nahikoa kalidade eukidozula, hemendik kanpora jokatzera joateko. Baina beti be erabaki dozu, nahi zeu zebela etxian geratu. Bai, bueno, ba, talde dezberdina dutateik deitxu izan duztia. Baina egisa esan da ez dut eukin inoiz zalantza hondirik. Beti oso gustora egon astaldien eta entrenatzaileekin, lagunekin, azkenien lagun asko egin dut eta horregaitxe geratu naz beti hemen. Bueno, jokalari moduan, nola, balak ez dela samurra, norbera bere burua definitzia, baina nolako izan da Lore futbolari moduan? Ba, nik uste dut beti konpromiso handixakin jokatu dutela. Eta ba, talde lanien eta lagunekin ba, laguntzen beti. Nik uste dut hola. Eta jokalari moduen, ba, ez dakit, ba, nik beti izan duzti, ba, azkarra izena zela, eta
ba, golak sartu dutela, uste horrek izen diela bi puntu fuertiena. Lanbidez, ingeniari zaitugu. Bai. Claro, horrek ez dako, ez dakiz erikusiri dako ingenieritza futbolakien? Ez dakit. Ni dakit dala ez, baina ez dakit. Nik ez dute inoiz, oza, nik beti erabili dut futbola lanan deskonexio moruen. Orduan ez dut lotu sekula bez lanaken. Gauza bada lana, 8 ordu, eta beste gauza da futbola, bai. Beste hainbat ordu, ezta? Bai, bai, bai. Ezkenean futbolien beti lortu dut, ba, deskonektetia, beti buruen SBS eukitxia, eta beti entramentu banak ba, posi bukatu izen dut, eta zen ditut, eta... Aipatu duzu lehen, zeure burua ikusten duzula, ez? Etorkizun batian, ez akaso irailetik aurrera, baina laguntzaile, entrenatzaile, beti futbolari lotuta, emakumezkoen futbolari lotuta, ulertzen dut. Bai, bueno, aurrek urtien egon nintzen futbol eskolan, neskamutiekin eta asko disfrutu nuen bai. Ba, beste gauza batzuk ikasi nagoen eta nik uste dute aukera ona dela bai jarraitzeko mundu honetan. Bueno, irakasle izateko ikasketak badituzu, ondigan ez duzu jardun, baina bai. Bueno, futbol eskolan ibili baldin bazara, ez da diferentzen dutxe egongo edo? Ez, bueno, azkenien futbol eskolan ba, umiak dauz eurai guztetan jakien gauzak itxen orduen diferentzia hor dau, baina bai, guztetan jat mundu hori bai. Zeure burua irakasle moduan ikusten duzu orduan? Ez da, kitxoin bertan ez, baina bueno, etorkizu maten ba, batek daki, ondiokan gaztian ez. Egisa dena da, irakasle izateko be, bihar dala ez da? Ez da, kitxe, beste ikasle aurrian eta aurpe bai. Gisa muten eta... Bai. Eta gitz ni bastante lotzot izan ez, igual hasiera baten gero ja konfiantzan, ba, aurten bebai be, ez dakitxa, hasieran ekipo herri ez ezaguna zen, Oñatiko berri pila bat, eta gero segitxon hartu gaun konfiantzia, eta ba, kapitain moduen egon gare ba, beste batzuketan, eta nik uste dut ondoin dugula bebai lan hori. Demoraldi berrixari begira, hainbat lagunek jarri dozue taldia. Nola geratzen da, ze Mondrak behin jau bere deialdixa? Bai. Bai, bueno, ez daukot informazio larri, baina egona sorti zier galdetzen eta bat talde gaztia aterako dela. Baina, bueno, esperantzak daukot, ba, eskenien helburua beti izan da, baiaran neskadanak aukeria aukitxia ba, hemen geratzeko eta hemen jolasteko. Orduan, espero dut, ba, aukera horri jarraitzea. Mondran, ero lehentzariz mendin, edo biherdan. Dana dalakuan, ez da? Elastikoa kaso gutxienekua da, ez? Hori da. Nik uste dut, ez azkenien biher baten gaitxik elkartu gaitzen, eta nik uste dut biher hori horrek hor jarraitzen dagoela. Neskak geroz eta gutxi hau dauz senior maian, azkenien infantietan eta neskatia pila bat apuntetan dira, baina geroz haiena da hori mantentzia. Orduan nik uste dut, importantiena dela, ba, kluben indarrak batzia, eta azkenien taldia, goiko taldia, ba, fuerte mantentzia. Bueno, zelaitxan ezaituko ikusiko, baina hemen armaietan seguro baietz, ezta? Seguro baietz. Disfruta hau eta iraian kontako doztazu. Vale. A ber, barruko penatxo horreik zela beroten dien, eskerrik asko, Lore. Eskerrik asko.